Iban Zalduaren ipuina, izenburua Orban gabe. Esnatu naizenean, esnatzean, burutik pasatu zaidan lehenengo pentsamentua hau izan da. Dena garbi-garbi utzi behar didat. Orban gabe, dena garbi-garbi, orban gabe. Nire aurrean, eremu lau bat, infinitoraino zabaltzen dena, ezagutzen ez dudan material gorrixka batekoa. Eta aurrera egiten hasi naiz, poliki-poliki, kontu handiz, ezer ez. Bueno, kontuz edo arreta ipinez gero, zuloak eta etenak nabaritu daitezke amaierarik gabeko lautadan. Baina zuloak txiki txikiak dira. Eta etenak, nahiko erregularrak, kuadrikula bat osatzen dutenak, fin-finak dira. Ia ia ez dira nabaritzen. Bueno, zuloak eta etenak baino askoz ere nabarmenagoa da bertako zikinkeria. Nire aurretik, esate baterako, metro gutxitara, Far Westeko pelikuletan ikusi ohi diren bola horietako bat pasatu da, itzulika, poliki poliki. Eta haren atzetik joateko bat bateko barne bulkada bat sentitu dut. Baina neure buruari eutsi diot eta kieto gelditu naiz. Nor non nagoen eta zer gertatu zaidan jakin behar dut lehenik eta behin. Oroitzen saiatu naiz. Baina iragan hurbila laino batek estalita bezala dakuzat. No, Mireia gogoratzen dut, nire emaztea. Etxe berrira etorri ginenean, harrituta etxeko tresneria modernoarekin, etxeko robota esate baterako, hainbeste nahaski, ore eta pure minutu gutxitan egiteko kriston kapazitatea daukana edo mini zurgagailu hau automatikoa, bere lana bere kabuz egiten duen robot aspiragailu txikia, pa, pa. Ba, eta batez ere horma osoa okupatzen duen telebista, konputagailu, pantaila, zeinetatik eraikin osoko domotika kontrolatu baita. Bai, benetan harrituta zegoen. Baina, bueno, hori aspaldian gertatu zen, orain dela hilabete asko. Hirira etorri berritan, kontratatu ninduen unibertsitatean lanean hasi, baino lehenago. Bueno, metro batzuk egin ditut aurrera, ezer ez, ez da ezer ikusten, ikuspegia berdina da. Bueno, hemen, hauts galdua, hautsa, geroz eta gehiago, geroz eta trinkoagoa da, hori bai. Nazkagarria egiten zait, zikinkeria, inoiz baino gehiago. Hau, hauts guzti hau garbitzeko gogoa, beharra sentitu dut. Baina neure buruari eutsi diot, ez da nire kontua, listo. Bueno, hor, aurrean, urrun-urrunean, zutabe bat, zutabe moduko bat ikusten da. Eskumaldean, zuria, horma txuri bat izan daiteke, eta ezkerraldean ezer ez, ilun, beltz, ez, ez dakit, kilometro batera edo urrun, 2 kilometro agian. Ah, bueno, basamortuko beste bola batzuk pasatu dira nire aurretik. Eta berriro ere, haien atzetik joateko barneko bulkada bat sentitu dut. Baina neure buruari eutsi diot. Bueno, basamortu esan dut, baina hau berez ez da basamortu bat, ez baitago hondarrik, ez. Lurra, harrizkoa da, harrizko, harri gorria, martitzen ote nago. Ez, ez, ez da, ez dauka zentzurik, kendu, ez da posible. Bueno, ez da erreferentzia punturik ez, eta zutabe hartarantz abiatu naiz, korrika, berehala heldu naiz, ez nuen uste hain arin mugitzeko kapaza izango nintzenik. Hau, bueno, berehala, hemen inguru honetan zabor pilo bat dagoela konturatu naiz, urduri, baina ez diot jamonik egin, zutabe hau zer den, eta iluntasun honen bestaldean zer dagoen jakin behar dut, lehenik eta. Bat batean, abizen bat etorri zait gogora. Arrese, Arrese. Gertatzen zaidan guztiaren errua dauka Arresek. Bai, ziur nago, ez dakit zergatik. Baina nor da Arrese? Aurpegi bat ikusten dut, bibote bat, irribarre sardoniko bat, gogoratu beharra daukat. Ze arraio gertatzen zait. Ba, tira ba, a ber, zutabea altu-altua da, ez da ikusten non bukatzen den. Eta egurrezkoa da, egur landua, zabarki bada ere. Eskumaldean, bai, eskumaldean hor, pareta bat dauka, pareta txuria, zabala, distiratsua, eta ezkerrean iluntasuna. Eta ezkerrean, hor urrun, urrunean, beste zutabe bat dago. Hemen, nire aurrean daukadanaren berdin, berdina. Eta zutabe bien artean, marra bat, muga bat. Eta mugaren beste aldean, iluntasuna, orain hurbiltzean, argituz joan dena. Beste lautada bat, beste lautada bat dago, beste, baina ezberdina da, hau ez da gorrizka, hau marroia, arrea, eta egitura ere ezberdina dauka, ez da harria, ez, egurrezkoa da, haritzezkoa, eta orduantxe konturatu naiz. Gure etxeko korridorea? Gure etxeko korridorea haritzezkoa, jakina. Eta atzean utzi dudana, sukaldea, sukaldeko grez gorrizka jakina nik neuk aukeratu nuen Mireiarekin batera, etxe berriko erreforma egin genuen. Eta tupustean dena etorri zait burura. Emaztea, Koldo Arrese, kontzientzia txipa, eta non nagoen, eta zer egin didaten konturatu naiz horrorearekin. Emaztea, nire fakultateko kolaboratzaile Koldo Arresearekin enredatuta dago. Jakina, etxean aurkitu berri ditut egoera arraro, konprometitu batean. Aurkitu berri esan dut, lotan egon naiz, agian orduak paseak dira horrezkeroztik, baita egunak ere. Jakina, nik nire susmoak neuzkan, eh? Gauza hauek normalak izaten dira, komunitate universitario txiki hauetan. Lapur halakoak, lapur madarikatuak. Koldo Arrese lapur madarikatua, bai. Koldo Arresek betidanik lapurtu nahi zidan nire asmakuntza. Bai, ados, kalkulo guztien gauzatze teknikoaren ardura berarena zen. Bai, horretarako aukeratu nuen laguntzaile, ikertzaile nagusi bezala. Baina teoria osoa nik neuk formulatu nuen, eh? Nik neuk bizitza erdiko lana. Eta orain morroi honek berarentzat nahi du meritu osoa. Emaztearen laguntzarekin, jakina. Horregatik aurkitu ditut biak etxeko laborategian prototipoa manejatzen. Kabroiak. Kontzientzia txipa. Kontzientzia txipa, hori da kontua, kontzientzia txipa, makinei, robotei, kontzientzia zelan erantsi. Horra, erronka eta arazoa. Orain arte egin diren froga guztiek porrot egin dute. Jakina. Jakina. Benetako adimena ezin da inolaz ere garatu silizio soiletik abiatuta. Inteligentziak gure galaxiaren, txoko honetan behintzat karbonoa eduki du beti oinarri. Karbonoa, beste bide beharra asmatu beharra zegoen bide ezberdin bat, bigarren bide bat. Informatikak bere kabuz inteligentzia sortzeko, benetako adimena sortzeko gauza ez bazen, zergatik ez egin aldrebes, zergatik ez adimen hori, benetako giza adimen hori, makinari transferitu. Benetako gizaki baten inteligentzia, ezaguerak eta jakina kontzientzia bera ere burmuinetik atera eta txip bioniko batean kontzentratu. Horra nire azken 20 urtetako lan teorikoaren zioa eta azken hilabeteotako lan praktikoa. Horretarako kontratatu ninduen unibertsitateak, eta horretarako eskaini zidaten Arrese eta bere taldearen laguntza. Nahiz eta, bueno, segurtasun eta konfidialtasun arrazoiengatik lanaren zatirik importanteenak nire etxeko laborategian egin. Bai, esperimentuak, hain badakit, esperimentuak arrakasta izan du. Ez nuen uste prototipoa hain aurreratuta zegoenik. Askotan egina neukan txantxa Arreserekin. Aurreneko kontzientzia txipa, etxeko aspiragailu robotarekin probatu beharko genikek. Eta berak barre egiten zuen. Kabroia. Ai, ezin ukatu ironiarako sena daukala. Arrese kabroia lakoa. Bai. Esperimentuak arrakasta eduki du nire kalterako. Ni bihurtu bai naiz esperimentuaren subjektua. Nire gorpua disekzio mailaren gainean imajinatzen dut. Burua hezurra irekita eta koloretako kable andana ateratzen burmuinean neukan zulotik. Egoera, ondo baino hobeto dakit. Ez dauka atzera biderik. Mantxa bat hurbiltzen ari da. Mantxa gorri puntadun ba, jakina, Mireiaren zapata takoidun gorriek izan behar dute, argi eta garbi. Eta haien ondoan, gero eta hurbilago, bai, Arreseren zapatilla kutreen marrazki kutrea. Hor daute biak, jakina, ziur nago orain makurtuko dira beren obra mirenstera. Beren aurpegiak nik beti bakartzat dudan mikrokamarara hurbilduko dituzte eta agur egingo didate, kaixo zer moduz. Agian probatxoren bat jarriko didate, ziurtatzeko ni bertan nagoela, nire kontzientzia osoarekin. Baina ez diet satisfazio hori emango, ez, ez naute hemen barruan sumatuko, ez, eta pentsatu, orain bai, makila honen jatorrizko programaren aginduei men egingo diet, orain bai, lurzuroa garbi, orban gabe uzteko zuzen aginduak beteko ditut, txintxo, eta horrela kabroi hauek nire kontzientziaren arrastorik ere ez dute sumatuko, aspiragailu txiki honen barruan, bai, naute aurkituko, nire kontzientziaren arrastorik txikiena ere ez. Porrot egin dutela sinestaraziko diet. Beraz, sukalderantz atzera egin eta lurzorua garbitzeari ekin diot. Baldosa guztiak, banan, banan, sistematikoki, automatikoki, mekanikoki, zurratzen. Dena garbi-garbi utzi behar diat, orban gabe, dena garbi-garbi, orban gabe, kabroiak, dena garbi-garbi, orban gabe. Orban gabe, Iban Zalduarena. Ondo ibili. Aupa zuek.